Kaixo Mikel, zer moduz? Ondo. Ondo, prest elkarrizketarako? Bai. Goaz orduan. Lehenik eta behin, nor da Mikel Agirre eta zergatik hautatu du toki hau? Ni Mikel Agirre naiz, Orduñakoa. Berez hemen batez ere gazteak nahiko ezagutzen didate batez ere gaztetxean egon nintzen urteetan, zehar. Eta orain ja, gaztea uzten duzunean, izaten, lanean hasten zara, nire kasuan genetikako laborategi batetan. Hala ere, Orduñan bizi naiz, Orduñan etxea daukat, eta toki hau aukeratu dut, berez hemen bizi naizelako eta nahiko politxa iruditzen zaidalako. Ure Elkarrekin Podemosen programaren barruan, zeintzuk dira lan ildo nagusiak? Ure Elkarrekin Podemosen ildo nagusiak, berez gizartean oinarritutako zerbitzuak indartzean oinarrituta daude. Alde batetik, Orduñan dagoen arazo handienetariko bat da, zaharkitze prozesuan poblazioan dugun zaharkitze prozesuari auge egiteko arazoak daudela. Eta horrekin batera, zaharkitutatzen ari den poblazioari auge egin behar diren arazo askotarako politikak jarri behar direla martxan. Alde batetik, garraio sistema asko hobetu behar den sistema bat da, non Orduñan zenbat eta denbora pasa dela, tren eta autobus zerbitzu kaskarragoak daude, eta sistema guzti hori boltatxo handi bat eman behar diogu. Beste aldetik, administrazioari buruz hitz egin da, zenbat eta denbora pasa dela, edozein paper egin behar denean, Orduñako jendea kanpora joan behar da, sepera joan behar zarenean, basaurira, lanbidera joan behar zaren Amurgeora. Orduña behar du bulego administratibo bat, non jendea bere paperak egin duten, inolako arrazori gabe. Ez dugu nahi, inolako esaten duten bezala, onlinez zu apainatu zaredin. Beste hildo baten konpondu nahi dugun beste arazoren bat da, zaharren egoitzaren kudeaketari buelta batean behar diogula, zeren eta ikusten dugu ez dela sistema efiziente bat, ez da langileentzat, ez da usuarioentzat be. Zer proposatzen du Ure zein konpromiso edo zein politika proposatzen ditu Ure Elkarrekin Podemosek Euskararen esparruan? Gure alderdia proposatzen duena da edozein aktibitate kultural egiten direnean Orduñan euskarazkoak bultzatzea, zeinetan antzerkiak edo liburuak edo inolako produkzio kulturalak diren euskararenak sustatzea. Eta beste aldetik, jakinda nahiko gaztea etxe egiten den egi batean gaudela, batez ere, euskaraz etxe egiten ez duten jendeari euskararen gozotasuna aurkeztea eta euskara ikastea eta berari hurbiltzea daukagun ideia da, batez ere berreskuratu behar den gure kulturaren arlo importante bat delako. Eta azkenik, zergatik eman behar dio bere konfiantza Orduñako herriak edo hiriak zure hautagaitzari? Azteko, Ure Elkarrekin Podemosen konfluentzia saldu beharko dut, batez ere, pasaden hauteskundeetan Ure bakarrik agertu zen, baina beti eduki ditugu arazoak pentsatzen zer nolako proiektuak egin behar ditugulako dugunean, Bizkaiko batxajetan
aliantza bat behar dugularik. Hori ikusita, ideologikoki hurbilak diren Elkarrekin Podemos konfluentzia egin dugu, eta horrekin batera Urduñako edozein arazoak Bizkaira ere eraman ahal ditugulako.